Apa, giroan igarriko zenuten bezala, badatoz Gabonak, eta umeen desira eta gogo guztiak betetzeko ordua ere iritsi da. Aurten krisian zaudetela esan didate, beraz berrikuntza handiak ekarriko ditut hitz beldurgarri horri aurre egiteko. Lehenengo berrikuntza dagoeneko bidali ditudan oparitxoak dira. Bai, alde batetik, 2 eta 8 urte bitarteko ikaslei 20.000 postal bidali dizkiet Bilboko ikastetxetara. Bestetik, adin bereko umeen etxetara 16.000 komiki bidaliko ditut bebai. Eta azkenik, ostiralean, abenduaren 19an, 50.000 ebakigarri banatuko dira El Correo eta Deia egunkariarekin. Bai. Bigarren berrikuntza da, opari haundia ekarriko dudala Bilbora aurten, bai. Hiriak merezi du eta egunero garbitzen da, etxeko lanak egiten ditu, eta nota onak ere ateratzen ditu, bisitariekin ondo portatzen da, beraz, batzutan arrotxoa da Bilbo bai, ez da baina tira. Datorren urtean ere, horrela jarraituz gero, beste opari bereziren bat ekarriko dut Bilbora. Hirugarren berrikuntza da, aurten egun bat lehenago etorriko naizela Bilbora, ekarriko dudan oparia handiegia delako, eta beraz, enukelako astirik izango Euskal Herriko beste etxe guztietara joateko, beraz, gogoratu ondo. Abenduaren 23an, aste artean, egongo naiz Bilbon. Egun horretan, arratsaldeko 6etan, nirekin batera egongo dira Galtzagorriak, Lamia, Mari Domingi Maitea eta jakina. Hor bertan egongo dabe bai, oparia. Kale nagusian egongo gara, Foru Aldundiaren parean. Eta handik Arriaga antzokiraino eramango dugu oparia. Bilbotar guztien laguntzarekin 7 kaldera iritsiko gara Arriaga antzokira. Baina hori bai, jende guztiaren laguntza beharko dut oparia eramateko. Asko pisatzen du eta, beraz, neskato, mutiko, ama, aita, aitite, ama, zuen laguntza guztia beharko dut. Ondoren, Arriagako plazan, denboratxo batez egongo naiz eta 7:30 Gabonesan eta sartuko naiz Arriaga antzokira lo egitera. Hurrengo egunean, Bilboko ume guztiek nirekin hitz egiteko aukera izango dute eta Arriaga antzokian hartuko ditut 11:30 ordu bietara. Ope!